Nork esango zigun, osasun krisi bat etorri eta dena hankaz gora jarriko zigunik. Musukoak, burbuilak, distantzia, aireztapena, temperatura neurketak, egunerokoaren parte garrantzitsu dira orain. Ikasitakoa desikasi behar izan dugu zentzu askotan, eta gaur-gaurkoz ezin dugu etxean goxo-goxo prestatutako bizkotxoa konpartitu. Lehen, ahoarekin egiten genuen irribarre, orain begiekin. Gauza asko ikasi ditugu, eta badakizu zer, horrek guztiak indartsuago egin gaitu. Baita ausartago ere. Nork esango zigun bestela kameraren aurrean hitz egiteko edo pantailan geure burua ikusteko lotxa gaindituko genuenik. Imaginatuko altzenuke zoiko ikasturte honetan han eta hemen dantza egiteko gogorik izango genuenik. Ezkara besoak uztarturik geratu ez, are gehiago, hasiera batean mugatzailea den zerbaitekin ere, aske sentitzera iritsi gara. Jolasak bezala, ospakizunak ere, moldatu egin behar izan ditugu segurtasun neurriak errespetatuz. Baina ospatu ditugu. Gau beltzarekin, gure arbasoen ohitura zarrak berreskuratu, eta iluntasunaren bueltako ohitura berriak asmatu ditugu. Eta hortan dihardugu. Gabonen magia ere sentitu dugu aurten. Eta elkarrekin kantatu dugu ohitura den bezala. Danborrei indartsu joaz, ozen adierazi dugu mendiolatik, hemen gaudela, Herri Ametsa ikastolan. Makilak hartuta berriz, esnatzen lagundu diogu hainbeste maite dugun lurrari. Oso gustuko ditugu ospakizunak, eta mozorro bat janztea nahikoa izaten da sekulako festa sortzeko. Ezin ahaztu geureak diren ohiturekin. Hori bai, txuri edo urdin maite zaitut berdin. Gure burbuila, gure irla bihurtu da. Gure familia eta gure gotorleku. Eta bai, beste irlak bisitatzeko gogo handia daukagu. Hori posible izateko, beste modu batean, baina posible, berrasmatzen, buruari eragiten eta sortzen jarraituko dugu. Ikasturte berezionek eman digun beste gauza bat izan da, gure emozioez kontzienteago izatea. Halabeharrez, nahasmasa bizi dugu gure barruan. Gora berak, zurrunbiloak, gure emozioak, inguruak baldintzatzen baititu. Baina bestela ez naiz aterako hemendik. Ez jakintasuna nagusi denean, zaila da erabakiak hartzea. Indarra behar da aurrera egiteko. Eta zuek izan zarete gure indarra, gure bultzada. Etorkizunari begira, urezta dezagun landatu dugun batasunaren hazia. Badugu eta horretarako nahikoa espazio. Zorioneko gara, ez dugulako naturaren bila joan beharrik izan. Bertan dugu, ikastolan. Hementxe bizi eta hazten gara, ingurune natural eta askean. Gure oasi txikiak babestu egiten gaitu, baita lasaitu ere. Eskerrik asko denoi. Ezoikoa izan arren, ikasturte polita pasa dugu elkarrekin. Aupa Herri Ametsa. Ikastola txikia, familia handia.